Hemen abaritzen dena da, militarrak lege batzuk jarri dituzte gu bezalako rebeldeak zapaltzeko, ezta? Eta... bueno, jente bat batu gara eta ez gaude prest, gizartearen militarizazioarekin laguntzen jarraitzeko. Eta erabaki dugu estrategia hau, da insumizioa, ez? Ez genuen nahi objekzioa egin genuenean euren legeetara makurtu, eta horregatik ez genuen beraiek exigitzen zuten baldintza guztiak bete. Eta horregatik ez gaituzte onartu objektore bezala. Eta denok usten dugu inorrez dagoela kapazitatearekin inori izateko zu bazara edo ez zara objektorea. Sentitzen zara edo ez zara sentitzen. Koherentziagatik guk nola ez garen onartuak izan objektore bezala, insumizioaren estrategian sartu gara eta soldaduzkara joan behar genuen egunean ez ginen aurkeztu. Eta ez naiz ni bakarrik, jende asko dago, ez den aurkeztu soldaduzkan. Eta horregatik heldu da orain ni kartzelan sartzeko agindua, ez? Dena den gauza hauek beraiei guri baino min gehiago egiten diote. Horregatik nahi dizuet esan, zuek ere hori egiten baduzue, gero eta errezago izango da jendea soldaduzkatik libratzea edo soldaduzka ez egitea eta ejertzitoa ere geroa eta makalagoa izatea. Ez. Beste gauza bat ere...